Kaixo, ia duela 8 urte eta erdi Zarauztik ospa egin behar izan nuen, atxilotu eta torturatuko ginduten beldur handia nuelako. Eta egia esan, orduan oso erabaki gogorra izan zen niretzat, baina gero Bruselara etorri nintzen eta sekuluko sortea izan dut hemen eta primeran hau. Hasteko hemen neskalaguna elke ezagutu nuelako eta primeran gaude biok, berak esan dit bere partez eskartzeko Zarauzko jende guztiari zein ondo hartu zenuten han izan zenean. Eta hemen ere badut lagun arte euskalduna eta zer gehiago eskatu dezaket. Eskatu Zarautzera joan ahal izatea behintzat oporretan. Eta gauzak nola dikoazen ikusiaz, esperantza bat dut laster elketa biok Zarautzera joan izango garela. Nire bizitza horako izan da, azken 30 urtetan nire arrei maitean bakarrik 2 urte egon ahal izan naiz, zeren ni 81 errefuxiatu nintzen iparraldean, gero 20 urtez hortik zerribili nintzen eta horietako 10 urte 2 kartzelaldi desberdinetan Frantzian egin nituen eta bigarrengo kartzelalditik kanporatu nindutenean Zarautzen egon ahal izan nintzen 2 urtez eta primeran, baina gero atxilotu eta torturatuko ninduten beldurritzelarrekin, honea etorri naiz. Eta, gauzak nola doa zen eta laizter ara joateko asmoarekin geha behintzat. Eta, baina horretarako oraindik lan handia egin beharra dago eta zalantzarik gabe lehentasuna gaur egun du preso guztiak kartzelatik ateratzea eta horregaitik oso garrantzitsua da datorren urtarrilaren 7an egingo den manifestazio erraldoiera ahalik eta jende gehiena joan dadin. Horregaitik animatzen zaituztet denok manifestazio horretara joan zaitezen kolosala izango baita. Eta, horretaz aparte, ea laster aukera dugun Zarautza joateko elketa biok eta besterik ez.